Kaixo guztioi. Bide honetan optimizazio problema bat egingo dugu GeoGebraren bitartez. Hau ere egin genuen bere garaian eskuz, eta orain ikusiko dugu nola egin GeoGebrarekin naiz eta pauso asko berdinak izan. Bueno, esaten du, ortoedro itxurako eta 36 metro kubikoko edukiera duen estalkirik gabeko kartoizko kutxa bat eraiki nahi da. Oinarriaren luzera zabaleraren bikoitza delarik. Aurkitu kutxaren dimentsioak ahalik eta kartoi gutxien erabiltzeko. Marrazkia egin genuen bere momentuan eta zabalerari isa deitu genion, beraz luzera bikoitza denez, 2 isa. Eta altuera ez dakigunez, I deitzen diogu. Orduan gogoratu kutxa baten, ortoedro baten volumena dela oinaren azalera, bider altuera. Eta oinaren azalera, oina bider altuera, 2 isa, bider isa, biderri. Eta guztizko azalera izango da. Estalkirik ez dauka, beraz, beko zatia, 2 isa, biderri isa, hori daukagu hemen. Gero, isa biderri dela zati hau bider 2 aldiz. Eta 2 isa biderri dela aurreko zati hau 2 aldiz atzekoarekin. Hori da azalera. Orduan gogoratu ere nola egin genuen. Volumena baldin bada 36 edukiera, hori da 36, berdin, 2 isa berbi biderri, eta hemendik I isolatzen dugu, geratzen zaigu 36 zati 2 isa berbi. Eta simplifikatuta 18 zati isa berbi. Eta gero hori ordezkatzen dugu azaleraren funtzioan. Eta geratzen zaigu 2 isa berbi, 2 isa bider iren ordez 18 zati isa berbi, eta 4 isa bider 18 zati isa berbi, eta behin simplifikatuta 2 isa berbi, gehi hemen isa bat bekoarekin joaten da, eragiketak egin, 36 zati isa, gehi hau ere joaten da, 72 zati isa. Eta hauek gogoan hartu, gehien bat, azalera funtzio hau izango delako optimizatu nahi duguna, minimizatu kasuan, gutxien nahi dugulako. Eta goazen orain ja GeoGebrarekin. GeoGebra klasikoan sartu naiz, saioa hasi dut erregistratuta egon behar delako, bestela baliabide batzuk ez dute ondo funtzionatzen. Hemen ipini ditut gure azalera geneukana ja simplifikatuta eta altuera, eta joango gara poliki-poliki guztia egiten. Orduan, lehenengo gauza, oinarri egingo dugu apuntua. Orain, zabalera ipiniko diogu. Zabalera isa da, eta isa mugitzen doa. Orduan, egingo duguna da, horretarako irristailu bat ipini. Hemen irristailu bat ipiniko dugu. Minimoa balio bezala 0 duena, eta maksimoa nahi duzuena ipini dezakezue, baina 10ekin hemen nahikoa zaigu, ze zabalera 10 baldin bada, luzeraia da 20, oinarriaren azalera izango zen 200, eta ja volumenak ez egun eman, orduan honekin nahiko. Eta orduan egingo duguna da, B puntuaren koordenatuak egongo dira I ardatzean, zabalera emango diguna izango da. Orduan izango ditu 0 eta A. Eta orduan, A mugitzen goazen denean, hau mugitzen dugunean, B ere mugitu egiten zaigu. Gure zabalera mugitu egiten da. Orain luzera egiteko C puntua ipiniko dugu, C puntua egongo da I ardatzean eta zabaleraren bikoitza izango da. Beraz, izango du koordenatuak 2A eta 0. Eta hor daukagu ja C puntua. Eta azkenik, D puntua egongo da 0-en gainean, izango ditu 2A eta A koordenatuak. Horrekin ja, baditugu 4 puntuak nola mugitzen diren ikusten dugu. Poligonoa egingo dugu beraz. Poligonoa egiteko markatu A, C, D, B eta berriroa. Eta horria daukagu gure oina, zabalera eta luzera, luzera zabaleraren bikoitza izanik. Goazen baia prisma egitera. Prisma egiteko 3 dimentsiotan markatzen dugu,
joten gara ona eta prisma bezala estroitu erabiltzen dugu. Hor markatu eta altuera sartu behar diogu. Gure altuera da 18 zati isa berbi. Gure isa gogoratu A dela. Orduan, zati A berbi. Eta ja, irtetzen zaigu prisma, ja volumena horrela ipini dugulako 36 daukana eta mugitzen doana. Guk oinarria mugitzen dugun heinean, gure isa mugitzen dugun heinean, guztia mugitzen doa. Beraz, orain ja behar dugu azaleraren formula. Azalera, hemen daukagun hau, bi isa karratu, guk ipiniko dugu bi A karratu bezala, bi A berbi, gehi 108 zati A gure kasuan. Eta horrekin ja azalera irtetzen zaigu. Eta ikusi dezakezue, mugitzen baldin badugu, azalera hau mugitzen doala. Ipiniko dugu hemendik ondo ikusteko testu bezala, hemen ipiniko dugu, azalera izango dela berdin, hemen daukagu azalera. Horrela ikusten dugu nola mugitzen den. Eta nola aldatzen den, izan aldatzen dugunean. Orduan guk nahi genuen minimoa izatea. Ikusten baldin baduzu, fijatzen baldin bazarete, isa 2,4 denean, balio hau dauka, azalera. Gero, pixka gutxiago, hor 54, eta gero berriro hasten da handitzen. Hau da, badirudi, hemen minimoa daukala. Isa denean 3, eta azalera horren balioa izango da 54. Baina analitikoki ikusiko dugu. Horretarako funtzio bezala ipiniko dugu ja, bi isa berbi, gehi 108 zati isa. Irten zaigu gure G funtzioa eta orain bai minimoa kalkulatuko dugu. Hemen ipiniko dugu minimoa, funtzioarena, G funtzioarena barkatu, G zen, eta hemen ipiniko dizkiogu badidez 0 eta 10 balioekin. Eta hor ja bai ikusten duzuen bezala, irtetzen zaigu, lehen esan dugun bezala, minimoa dela isa denean 3 eta azalera horren balioa izango dela 54. Beraz, ja badaukagu zenbateko zabalera izan behar duen, zabalera 3 izango da, luzera izango da 2 bider 3 6, eta altuera izango da 18 zati 3 berbi. Hau da, 18 zati bederatzi, 2 izango da. Eta ikusten duzuenez, honekin ja amaituta izango genuen gure kutsaren optimizazio problema. Atera ditugu ja dimentsioak. Espero lagungarri izatea. Badakizue, orain zuek egin behar duzue beste bat. Asko ikasi, gero arte, agur!